Ikustekoak dira lizentziak. Egunon bidaiari jaun Andreok. Creative Commons konpainiaren eta tripulazio osoaren izenean ongi etorria ematen dizuegu interneterako hegaldi honetara. Segurtasun arrazoiengatik eta baliabideak errazago aurkitzeko, gailu elektroniko eta mugikorrek piztuta egon beharko dute hegaldi osoa. Mesedez, egiaztatu zure maila tolestuta dagoela, zure eserlekuaren bizkarraldea erabat vertikal, segurtasun uhala lotuta eta wifia konektatuta. Jarraian, baliabide digitalen kokapenari eta erabilerari buruzko erakustaldia egingo dugu. Zure segurtasunagatik garrantzitsua da arreta jartzea. Ikus ezazue, Creative Commons ereduak erraz erabiltzen diren lizentzi irekiak ematen dituela material digitalentzat. Eta edozein bidaiarik libreki erabil ditzakeela sistema horrenpean lizentziatutako baliabideak egileak aukeratutako baldintzak betez. Hegaldi honek 4 baldintza ditu, bakoitza ikono eta testu batekin seinaleztatuta. Mesedez erreparatu bakoitzaren esanahiari. Bai, aitortu, erabilitako materialaren egilea aipatzera behartzen du egiletza aitortzeko. Esea, partekatu berdin. Materialetik eratorritako lanak jatorrizkoaren lizentzia berarekin banatzera behartzen du. NS, ez komertziala, debekatuta dago materiala helburu komertzialekin edo irabaziak lortzeko erabiltzea. ND, lan eratorririk gabe, jatorrizko materiala aldatzea debekatzen du. Creative Commons lizentziapeko materialek baldintza horietako bat edo batzuk konbinatzen dituzte eta 6 lizentzia desberdin sortzen dituzte. Korridorearen amaieran, bai lizentzia duten materialak daude. Erabili, banatu, konbinatu eta aldatu askatasunez, beti ere egilea aipatzen baduzu. Kabinaren ondoan, bai SA lizentzia duten materialak daude. Erabili, banatu, konbinatu eta alda itzazu material horiek, beti ere egiletza aitortzen baduzu eta obra eratorriei, bai SA lizentzia bera, aplikatzen badiezu. Zuen eserlekuen azpian daude bai ND lizentzia duten materialak. Behar izanez gero, erabili eta bana itzazu inolako aldaketarik egin gabe eta ez ahaztu egilea aipatzea. Besaukien beheko aldean, bai NC lizentzia duten materialak daude. Erabili, banatu, konbinatu eta alda itzazu baldin eta materialen egiletza aitortzen baduzu eta irabaziak lortzeko asmorik ez baduzu. Larrialdietan goiko konpartimentuak irekiko dira eta bai NS-SA-rekin lizentziatutako materialak erabili ahal izango dituzu. Erabili, aldatu eta bana itzazu bakar-bakarrik helburu ez komertzialetarako, aitortu egilea eta partekatuaren obra eratorria bai NS-SA lizentzia berarekin. Bai NC-ND lizentzia duten materialak aurkituz gero, erabili eta bana itzazu egilea aipatuz, baina ezingo dituzu batere aldatu ez da merkataritza helburuetarako erabili ere. Bada ezpadako neurri gehigarri gisa beti bai SA lizentzia erabiltzea gomendatzen dizugu baliabideak errazago parteka daitezen. Mila esker zure arretagatik eta izan dezazula hegaldi zoriontsua. Ikustekoa da, no aldatzen ari den hezkuntza. Bai.